Ikusezina naiz ulertzen, oraintxe bertan hemen nago, atarian eserita, pasatzen direnei begira. Baina beraiek ez didate niri begiratu nahi. Beldur dira ez ote dudan eurek daukaten zerbait nahiko, eta zuzen dabiltza. Gainera ez dute nitaz pentsatu nahi, dena zuzen ez dagoela erakusten duen froga biziak garago, eta gizartean arrasten dugu. Pertsona berria naiz, ez dut beste inor behar. Bakarrik ere moldatuko naiz. Konforme, konforme. Soldadutza. Horixe da konponbidea. Hiltzea erresa da. Ezin erresagoa. Shelter. Ekaitz bortitzetik babesteko aterpea bezala. Horixe bilatzen dute guztiek. Kalean bizi diren guztiek. Aterpe aurkitu ahal izan ez gero, dena ondo. Tira, presta zaitezte nire lagun zorizkok. Ni ere prest naukazue.